ordenatu dugu modu batez, kronologikoki izan da kasu honetan, beste moduren batean ere seguraski antolatu zitekeen, baina kronologikoki antolatzea erabaki genuen, eta nolabait irudikatzea ez, 60. hamarkadan badagoela berpizkunde bat, badagoela hor irrika bat edo ausardia bat, inkluso salto kultural, politiko eta eraldaketa osotasun bat amesten dela. Eta gerora begira ikusten duguna da, 21. menderantza aldatzen, aldaketa gero eta handiagoa dira gizartean, gizarte, atzoia agertzen zen, gizarte individualista batean bizi garela, teknologiak ze garapen eta ze eragin duen gizartean, neoliberalismoa, pentsakera guzti hori, eta ikusten duguna da, gaur egungo errealitate horretara, askapen bidearen ari hori nola heltzen den, nola ekin dezakegun, nola egin dezakegun, nola osatu dezakegun gu bat horretan, ez? Eta kezka horretatik edo hausnarketarako plaza hori ireki nahi izan dugu ikastaro honen bitartez. Bi galdera daude, bitan banatu dugulako ere bai, ez? Izan ginelako izango gara da galdera bat, ez? Etorkizunetik ikasi dugun hori mahai gainean jartzeko eta nora begiratzen dugun. Eta bigarrena Baionan egingo duguna da, garelako zer izan nahi dugu. Eta hori hausnartzea, gaur egungo testuinguruan nora joan nahi dugu, nola joan nahi dugu, nola eraikitzen dugu gutasuna eta besteekin askapen bide horretan edo bideetan aritzeko guztiokin eta etorri egingo delako etorkizuna, gaur ere ja bagarelako norbait, baina esaten duguna da nola egiten dugu hori, ez? Eta horretara ausardia salto egitea. Eta eztabaida irekitzea ere bai. Eta igual 3 espazio, ez direnak hainbanatuak, baina badaude nolabait esateko adituak, kakotxartean beti ere, baina badatozena mundu teoriko, ikerketa eta unibertsitatetik, eta horrek mahai inguruetan eta partekatzeko aukera ematen du, badaude ere parte hartzaileen artean eta horiekin eztabaidak egiteko guneak, jakintza kolektiboa eraikitzera begira, eta azkenean parte hartzen dugun horretatik ere, badugula bakoitzak zer ekarpen egin eta denen artean eztabaidatzeko, eta badaude ere kasu honetan, gugintzarako bideak deitu ditugun atal horiek direla arituak gehiago protagonista izango direnak, izan ere uste dugulako 21. mende honetan ja egon badaudela gaurkotasunetik borrokarako espazioa, borrokarako bideak eta horien praktikatik eta horien hausnarketatik ere asko dugula ikasteko eta gureratzeko. Ja parte hartzaile batzuk esan digute jarraituko dutela ikastaro guztian zehar. Horren beldurra ere genuen, azkenean apurketa bat dago tartean. Baina saiatuko garena da gaur hemen egiten direna jaso eta ara nolabait itzultzen. Denaren hala ere uste dugu zatiketa bat badagoela eta da kronologikoa. Azkenean Baionakoa gehiago zentratuko delako etorkizunera begira gaurdanik zer egin eta zer eraiki dezakegunaren horren aurrean. Noski guretzat interesgarria da gaur arte landutako hori motxilan ekartzea jakintza motxila bat delako. Saiatuko gara, ez dakit lortuko dugun, baina saiatuko gara. Helburu bat baino gehiago ditugu, batzuk kanpora begirakoak eta besteak etxe barrura begirakoak ere, eta hori da osasungarria ere, edo hori uste dugu osasungarria dela. Kanpora begirakoak guretzatu eurekin plaza bat partekatzea, bada beste jende batekin plaza partekatzea, anitza den plaza bat partekatzea, eta beti da interesgarria, ja de facto hori egitea. Gerora begira, grabatzen ari gara hitzartzeak ere bai, eta hori bada jakintza metatu bat egongo dena hor eta erabili ahal izango duguna. Diot, etxe barrura begira edo kanpora begira. Asmoak asko izan daitezke, eta amestu ere bai, gero hitzartzeak askok idatziz eskatu dizkigute, beste pausa batzuetan irakurri ahal izateko eta hausnarketa egin ahal izateko ikusiko dugu heltzen garen, espero baietz, baina hori ere bada asmoa.